gaude, Aitor, Txobinetani, gu Proiderekin izan dugun esperientzia kontatzeko, ez? Argentinaren izan? Bueno, hain dela 13 bat edo urte, 2008an jun ginen, pixkat gazteagoa ginen, oendik gazte bagara, baina zatxoa gazteagoak, hile pixkat gehiagokin. Argentinan errealitate asko daude, oso desberdinak, eta lasaiek baditu hainbat eta hainbat ikastetxe, batzuk Buenos Aireseko zentroan, eta, bueno, incluso Argentinako lehen zirenen presidenteen alabak eta bertan ikasten zuen, eta egon ginen, eta baina gu ez ginen alako esperientzietan egon, baizik eta, bueno, Buenos Aireseko beste ikastetxeak ikusi genituen, eta realitatea guztiz desberdinak, oso desberdinak. Lehenengo gaua hor Buenos Airesen junginen ja eskolara nauzo batean zona Katan. González Katan. Eta gauean tiroak entzuten ziala. Bai. Nik egin ditu nintzun, baina gozaltzen esan zigun anaiak tiroak eta ontziala, eta jakin izan baino igual itzulik lehenengo gauean. Esaten ziguten, baina ez jun zapatilla horiekin, eta zapatillak ziren, hemengo zapatilla normal batzuk. Hau da, kirola egiten, Euskal Herria egia dira, eta igual atrakatu eta daleta ege. Eta ez dakit, halako kontuak eta esaten zizkiguten. Beste euria egiten zuenean, eskolarik ez zegoela. Eta hori? Ikasleek zapatilla bakarra, pare bakarra dute, eta bustitzen baldin bazaie, gero ez dakete zer jantzi, ez? Orduan euria egiten duenean eskolarik ez. Ilabete terdi hon ginen, eskola batean, egon ginen batez ere, eskolan eta auzo. Etxea esaten dugunean, metro gutxiko zerbait zen. Hau da, 4 metro, 4 metroko etxe txiki bat. Lau pareta, batzutan metalezko nolabaiteko teiatu bat, eta barruan 4 litera, edo alako zerbait, ez? Eta igual 16 metro karratu egiten, hori, 10 pertsona edo bizi ziren. Ze nazka ze guen sentitu nuen etxe hartan sartu nintzenean, izenak jaztuta euskategia esan, baina ume txiki bat zikina, danak egoten ziren zikinak normalen, eta hori besotan hartu nuela eta sentiarazi zidana etzan izan maitasuna edo sortu zidan nazka. Nazka usainagatik eta egia horrek gaizki sentiarazi ninduela, baina hori da sentitu nuen. Eta hori, lehendik neukan irudi utopikoa eta ze pobrei laguntzea, eta holako emozioak ere zorrazten ditu esperientzia horrek. Baina han, eta oda kontua zegoen nolabaiteko lasaiaren presentzia, ikastetxe batekin eta postulantado batekin. Gana elkarte bat, gazte batzuekin ere ikasten zeudena. Eta bi gauza horiekin auzo guztia nolabaite girotzen zuten. Hortaz, nik eskolan egoteko aukera izan nuen, lehen hezkuntza bakarrik zegoen, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza zuten garai hartan. Eta ez dakit, oroitzen ditut, hori behin ikasle baten etxera joan behar izan genula bila, ez zalako etortzen. Eta atea joan nuenean eta Maria dira zinionean, herrietaz gain ze jipoi jaso zuen mutilak, ez zalako eskolara etorri eta hori olako esperientziak edo otorduak batzuk han bakarrik jaten zuten ikastetxean, etxean ez dutelako zer janik. Eta hori oso oinarrizko gauzetan aritzen ginen. Eta eskolak emateko aukera eduki genuen. Nik ez nuen garai hartan ere irakasle izateko nolait ideiarik ez ezer, eta nik zertan lagun dezaket. Eta nire esan ziren, gazte batzuk hartu, eta adreiduzko blokeak egiten jarriko zaitu. Zure makina famatu hori, argazki bat dago nola konektatzen zuten. Kabre gantxo, eta ardian egur zati bat, eta hori askatzen bazate egurra, igual auzo guztia argirik gabe. Auzo guztiko elektrizitatea lapurtua zen, esan. Nik ere egon nintzen eskolan, eta gero bi gazterekin laguntzen eta esatezuna hori. Han egon arte ez zehala kontura eskolaz aparte egon nintzen neraineko beste bi gazterekin, eta ni neukan bizitzakin, beraien bizitzak ez zukan zer ikusirik, ez? Batzan Fatima, ama, 22 urtekin, ustez bi izen alaba zitula, mutila ies egin da, eta uste gero urtean berriro bueltatu zela eta beste seme bat izan zula,
eta pixkat berarekin, eta gero talo ere beste mutiloan erainekoa, eta horrek arazoa zeukan hankarekin, tiro bat jotzioten, eta txorkatia gaizki, eta pixkat berarekin, ordintzan kiroldegia bilatzen, osea, errehabilitazioa egiteko eta berari laguntzen, da. Eta gero hor baita ere, hango saietarek hartutako erabakia, ez? Eskola oso honetatik, lehen esan duzun Buenos Aireseko olako zeatatik, erabaki firme hartu zuten, ez olako tokietara joan behar dugu, olako auzoetan sortu behar dugu eskola, transformatu behar dugu realitatea, lagundu behar dugu horretan. Eta bereziki nik ikusi nuen ikastetxeak eta, ikastetxea osatzen zuten pertsonek, hezkuntza elkarteak, lortzen zutela itxaropenik gabeko pertsonei, itxaropen txiki bat, bada ere, sortzea, argi izpi bat, ez? Porque emakumezkoak zirenan komunitatea egiten zutenek, eta hoxen, kriston esperientzia. Así que animatu egiten zaituztegu, gu Argentinan egon ginen bezala, beste hainbat esperientzietan nolabait laguntzera, bolondrez joanez edo aste honetan bezala diru laguntzak eta